Ba, lan gehien bat lan kolektiboa da, beraz taldean taldean lantzen ditugu, aipatzen, komentatzen eta ejan dezake ezaugarri nagusiena dela beste lan batzuri konparatuta, zinez hori talde lana dela eta elkarrizketan egiten dela. Ba, hori, nola ezan, txapelketa hasi hasten denetik gu zentratzen gira gure lanean, gero gauzak entzunen dira, nola ezan, entzuten dira alde guztietatik, baina guk egiten duguna da zentratu gure lanean, gure balorazioak egin, aipatu eta aintzina joan. Gero txapelketa ondotik egiten dira behar diren balorazioak, behar diren tokietan, baina txapelketa denboran gehien bat zentratzen gira gure lanean. Eta urteak joan arau, gai mota batzu obesten dira besten arabera, badira ere urtez-urte denak bai bertsolariek, bai gai jartzailek, bai epaileek egin oaxen arabera balorazioetan eta pixka bat aldatzen diren ezaugarriak. Baina nire ustez, jaten dut banalitatea dirudi, baina nire ustez ala da, ezin da bestela izan, gai batek behar du gehien bat izan eman ekeia bertsolariari berea egin dezan, eman izan, nola egan, aski interesgarria bertsolariari interesa pizteko eta ideiak sortarazteko. Berez gaia pentsatzen duzunean, pentsatzen da, eragin ditzaken bertsoeri pentsatzen da. Gai horrek eragin ditzaken bertsoeri, eta gero sorpresa onak izaiten dira hainitzetan, eta hortako da gozagarri saiora joaitea, nahizta gaiak ezagutu, baina denetarik gertatzen da olakoetan. Bai badakitana da ez dela ahlo horretan, ez dela arau idatzirik eta ez dela erabaki kontzienterik, aurten hori aipatuko dugu, eta uste dut ejan bezala, insistitzen dut horretan ala delako, ene ustez hori delako gako bat, ulertzeko ere nolakoak ateratzen diren gaiak, talde lana dela, eta horretan talde lana denez, taldearen aniztasunak ekartzen du ere gaien aniztasuna, eta ez da erabaki kontzienterik. Eta gauzak egiten dira, dena den, konparatzen badituzu mila behatziun eta erutan oita zazpiko xapelketako gaiak eta gaurkoak ez da ejan behajik gaiak, gai motak eta bai aipatzen diren gaiak aldatu direla, eta estiloa, formulazioa eta mamia ere alainan, baina ez dakit, adibidez, segur dena da jendartea ere aldatu dela, beraz, suposatzen dut lau urtez ere jendartea aldatzen dela eta aipatzen diren gaiak aldatzen direla, baina hori ez da erabaki kontzienterik hortan nire ustez. Egia ejanik ez zutan donia gainaren ejana dudan emanen, ez dutnik zalantzan jajiko egainak aipatzen duena. Segur da estilo ezberdinak direla, tanik gehituko nukena da bakarrik hori ere ikusten aldela gaietan ere, eta gaiaren formulazioan ere. Hori gai egiten ibili den edo zeinek ejan dezake badela pixka bat dikotomia hori ere, ez? Hartu joan realitateko gauza xumeetatik eta horren gibelean, nola ejan metaforatik, aipat aipatu alizaiteko, anekdotatik gehiago, aipatu alizaiteko azpian den edo gibelean den gai potolo bat, edo ideia handietan sartu eta horren bidez
ba zuzenki aipatu hori gauza nola ejan. Ez dakit, lurtaren kontrakoa litaiken zerbait. Aurkezletzan ez berdina da, ba, ez direlako denen aldetik ez delako urduritasun bera, hori edo zen izaz, lehiak berekin ekartzen duen urduritasun hori. Gai eta nola egan estilo lasaiago batean ere gertatzen direlako, beraz, komentario pertsonal gehiago eri ere lekua usteko bada plaza librea. Baina niretzat gehien bat ez berdina dena da gaiaren asmatzeko momentuan badakizula nori jarriko diozun gaia eta txapelketan ez dakizula. Eta beraz, ba, beste ezaugarri bat zurekin gertatzea lan plazarako.